Inauteriak iritsi dira, urteko inauteriak, otsailak 8an, datorren astean ja hasiko gea urtero bezala ostegun zuriakin, eta urten berezitasun bezala ostegun zuri hortan omenaldi urtero bezala Trapujale saria edo omenaldia egiten dugu, eta Lesoko dantzazaleak edukiko dute omenaldia urten. 15 urte dira inauteritan parte hartzen dutela, beste hainbat ekintzetan, bezala, eta, hemen daude Gurutze eta Mila, pixkat, taldearen izenean, zerbait nahi baldin baduzute ezan, komentatzeko, aprobetxatu. Bai, eskerrak eman nahi dizkiegu Trapujale taldeari, oroigarri emateagatik, zeren guretzat aurten oso berezia da. 15 urte aurrena delako, eta, gu sortu ginen helburu batekin, Lesoko plazetan eta Lesoko ekintzetan, bai jaietan eta inauterietan dantzatzen parte hartzen, eta, gaur egun horrela jarraitzen eta jarraituko dugu, kultura herritik eta herriarentzat eginez. Bi hitzetan esan, 36 urte dira inauteriak hasi genitula, eta Trapujale sari hau urteak dira ematen dugula, eta guretzako guri laguntzen diguten entidadeak edo herriko hainbat elkartek jasotzea plazer bada, ez? 15 urte gurekin hor daude, eta inauteriari herri balore hori ematen diote, ez? Urtero bezala, ostegun zuri eta Trapujale talde bezala, eta aste hartze beltza Trapujale taldeak antolatuko du, bai Trapujalen jetxiera eta Trapujalen erio bidaia edo epaiketa eta Trapujalek antolatuko du, herri eskolak eta ikastolak eta parte hartuko dute, beraien festetan ere, programa aurten karteletan aterako dugu, eta esan, larunbata gorrian, desfile bat egingo dela, eta pixkat azpimarratu hau, ez? Marrazki bizidunak izango dira aurtengo lema edo aurtengo gaia, eta nahi dugu animatu desfile hortara arratsaldeko 5etan, adin guztitako edozein herritar marrazki bizidunak gai horrekin atera daiteke desfile horretan. Azkeneko urtetan ikusten ari gara indarra hartu duela desfile horrek, garai batean desagertu zen, baina batez ere guraso eta haur txikiak eta gazteak ere parte hartzen dute, eta, iruditzen zaigu, importantea dela parte hartzea herrian. Giroa sortzen da eta marrazki bizunak da gaia. Orduan animatu familiak, gazteak, helduak ere bai, Aiton Bordakoak, helduak ere nahi baldin badute parte hartu larunbateko desfile hortan parte hartzea. Eta gero gazteek mozorro afaria ingo dute, Koldobike bezala pilotalekuan, eta elektrotxaranga egongo dare bai. Orduan, urtero bezala, inauteria hor dago, gure egunak ospatuko ditugu, eta animatu Lezoko herritar guztiak parte hartzera, ez?